aroa. Hemen utzi nuen nik. Non ote dago. Hemen utzi nuen. Ara, hemen zaude, sofa, hemen zaude azkenean. Ai, hau lasaitua. Ai. Kontua da, sofaren bilanen bitartean, txindurri bat ikusi dudala. Xomorro bat. Txindurria. Baina txindurria? Etxean bizi da? Hau alda bere bizitokia. Eta lo? Lo nola egiten dute? Lo. Etzanda? Eserita? Zutik? Begiak itxita? Tajan? Eserita? Oinez? Kastorearen liburuan agertzen dira. Ea. Ongi etorri etxera Kastore. Zorionekoa Kastorea. Globoan munduari bira ematen. Morsak. Azeriak, untxiak, erleak, baina zer da hau? Zer marrazki politak dituen, bai politak. Zertarako hartu dut nik liburu hau? Txingurriak non bizi diren ikusteko. Hemen, non zaudete? Hemen. Inurritegian, noski, inurritegian! Hemen ikusi dudana hartuko dut eta inurritegira eramango dut. Hemen. Goazen. Txingurriak gora eta bera.